Ni etorri naiz bastante urduri, ez nakizan nola jungo zan gauzia eta auta bestia, baina, bueno, hasiera baten zan, hasi ordenatzen denda eta banaka baldin badator, desinfektau, eta egiz esateko jendia euki dugu. Telefonoz deitu debe lehenengo, haber zabalizauan, haber sakagun, hori ez, patinetia, eskabarateko praka bat, justo motxila bat, eta horrela. Euki dugu pixka bat argisa ere hemen dauta, eta goin, bastakit, piztu indegu, baina esan digute hor ziar piztuta daudela ere bai, amedio gaz, esaten dana, Jendiari da erantzuten orduan, herritarrak ari dira erantzuten. Bai. Justo no, gudan eri sartzerakoan, esate izu, desinfektau, ez da, jende asko, banaka, eta normalian ikusi debena Facebooken edo eskaparatian ikusi debena. Konkretu, gauza konkretuetara. Zuen kasuan orduan sare sozialek eta lagundu dizue, bintzat biztaratzen daukazuena. Asko. Facebooken, astixia euki dugu, eta gero, badano bezala ez, eta gero asko lagundu dugu, eta baita ere fizikuak, eskaparate fizikuak ere, direkto etorri dira. Hori, begiti sartu eta zeu zenai, berrixa, eta bai. Kontua da, dendak zabaltziakin esarra itxusten beste baldintza hauek, ez? Bana-banan atendidu diarrizatia edo garbitasuna edo zuen lana zailduko duela edo bintzat lankarga handituko duela? Bueno, bai. Baina pixka bat bada ere oitu gauzak egiten beste era batera, ez? Eta, gu nahiko espazio dakagu, nire hemen, ari dagor, orduan, nahiko espazio. Eta orduan, aldatu txipa eta nahiko ondo. Hartu, maskarik pantalla. Ondo. Zazpi, iragatzen zituen, bale? Eskerrik asko. Zue pixka zabalik larrialdi kontutarako eta gaurtik beste lasaitasun batekin zabaltzeko aukera dago, beti ere segurtasun neurri batzuk eta baldintza jakin batzuk beteta, nola izatea bizitzen egoera hau? Bastante estresantia da, egixe esan da, dana ondo betetzia, daren arau danak betetzia, gero jende asko igual berezero asko bestie konturatzen, eskua garbitxu edia esarreran jende sartzen da barrura, eskua garbitxu barek, nahiko estresauta, hori da hitza, azkenean. Zuen lana, lehenaz gain, kargatu indala, ez? Bai, hori da. Eta bezeroengan ikusi duzu ez dakit alako lasaitasunen bat edo kalian beste giro bat igartzen da, ez dakit bezeroen? Daneti dago. Bezero batzuk beti hasieratik beti ondia oso lasai eta beste batzuk igual neurri gehiago hartuta, baina daneti. Baina bai, bentsat kalian jende gehiago ikusten da, hori seguro. Eta lanera itzuli zareteia, baina ez dakit plantilla osua edo nola? Ez, momentuz ni bakarri nago lanian. Besteak ondikan etxian jarraitzen dabe eta ondikan ohitzen edo adaptatzen hartu dien neurri danak hartzeko, distantziak, manpara, gauza horre dena bezala asko kostatzen den lortzia. Gero adibidez, aurreko asteazkenian heldu jaten 3 manpara, ondikan jaten du, hola, danen antzera. Zein aizerate kaso egiten ero, nondik datorkizue zueri argibidea? Nora aizerate jotzen informazioa lortzeko? Hori alde batetik etortzen jautxan, kakuatik informazioa merkatari elkartetik, dendarteaneko hortik etortzen jau, eta gero guri partikularki be, kolegio de optikosek bere protokolua indau, orduan azkenean dauko bide mordo bat eta gutxi gora bera danak saiatzen errespetatzia. Beste asko baino, bintzat babes handixago bat igartzen da horrez. Askotan dendari txikixek esaten dute, bakardade sentsazio bat bautela, aholkularitza zerbitzurik ez dutenak era batez ere, galduta dauden sentsazio hori. Hombre, gube oin arte ez pentsau antzera biliga, protokoloen asuntua eta laurun batian jaso neban. Optikoen kolegioetako, orduan alda mesela, nik uste danak nahiko antzera garela, nahiko antzera.
Egun hauetan garbitzen ari gara, eta gero kabina sartzerakoan eskularruekin, pantaiakin eta maskarillakin. Eta gero dana desinfektau. Horretan gabiz biokun hauetan eta asteazkenean Azten gara. Eta kezkatzen zaitu asteazkenak, eta aurre ezin dezuen lanketa hori, baina asteazkenean zuen lan karga ere handitu ingo da. Saltzen den bakoitzeko desinfektatzea. Baina, bueno, protokoloa hori jasango egingo dugu eta listo. Egokitun behar da, dagoenera eta listo. Agendan denbora gehiago eragako dugu bat eta bestean artean, eta saiatuko gara gure eskuan dagoen guztia egiten. Gaurtik aurrera zita prebiakin lan itxen hasten da. Hori da, beti. Zuek ja jakinarazi dezut, ezta? Sare sozialen bidez eta hola. Hori da. Eta ja hasi zerate deia jasotzen, ero zela hori da funtzionatzen. Topera gaude. Jendiago goztago da, ez? Behitxuz lan nau, agendakin, telefonuakin. Eta ze zalantza ero pixkata adierazten dizue jendiak, bezeruek. Ez, lanian zaude? Eta hori, badakite maskariakin etorri behar direla, eta puntuan. Hori da. Orduak zaindu behar diala, ez da? Hori da. Ez lehen eta ez gerotxuo, zeren bestela... Kanpuen etxean behar dut, ez da? Hori da. Eta hori. Zuek desiatzen lanerako. Desiatzen. Goguek, inatoz. Ze asmo da kasu Agustin, noiz irikiko dozu? Astelehenean. Ermoa zabaltzeko. Da, lehen gama uste una pizka rodaji hartu, da berzen gertatzen da. Berbenir, ez da gauzia garbi ez da. Nik hemen jendia gobakin egongo da, baina gero abese kondizio ipitzen duen udaletxeak. Eta zuen egoeria zer da, zuen tabernan, langileen asuntuan eta? Langoia, erten daka dana, da, poliki, etetik aukera dakatzen atzeko. Eta babes neurrisei dagokionez, hasi zerateia lanian pixkat asteleneko irekiera hori prestatzen ero? Bai, astonetan dako pixkat, astonetan hasi pixka preparatzen gauzak, garbitxasunakin da historiakin, da martxan hasten gara, da bezak gertatzen da. Dendari txikia zabaltzeko aukera daukazue, baina baldintza batzuk bete behar dituzue. Orduana, garbiketak nola daramazue kontu hau? Pixkat arrarua da egoera hau. Zita prebiakin aste honetan, eta nik adibidez goizez bakarrik. Klienteak WhatsAppez bidez edo Facebook, Instagram bidez edo telefonoz deitu eta guk txanda ematen diogu. Eta horren arabera sartu. Eta dendan erropa probatzeko aukera goten da edo beste bi probadore dauzkat eta bat erabili daiteke. Eta probatutako erropa desinfektatu egin behar da. Lanpara X-izpiak bezalako gauza batekin, probatutako erropa guztia pasatu behar zaio desinfektatzea izango litzateke. Orduan, zabaltzea hau, normaltasunerako bide bat bada, baina ez guztiz, hori da. Zuentzako lan estra bat bihurtuko da, esan nahi dut erropa guztiak Bai, guretzako lan estra bat da, baina itxita gotia baino hobeto. Guretzako gaurra adibidez niretzako aurrera pauso bat da. Bai. Horretan eta ere gaur hasten zan berez baimena edo lanian hasteko, zela bizi izan duzu oinarrikoan, ze balorazio ditzen duzu gaurko egunaz? Guke ezingo duke jau, nahiko suerte dugu, egun batzuk eta gehitxola lan baina gainitzuko bastante ondo. Oin azken aldea bastante jakeruta ez dugu. Etxe bizitza juteko eta arazo gehixo zegoen eta horretik arazo gehixo, baina bestela nahiko. Orduan gaurtik aurrera, beste tranquilidadekin? Bai, gaurtik aurrera ja nahiko ondo. Igartzen da jendia beste tranquilidade bai kalian, tentzia gutxia da. Hori igarri duzu orduan, gogorak eman dizkizueten ere hori, ez? Tentsio puntu hori edo jendeak ditu. Bai, gaur bintzat hori asko nabarmen da. Beste hastietan da, kalien ibiltzea ja nahiko estutasuna edo ikuste zen jendia hori. Ez zula nahi ibiltzerikan gerren asuntorik hori. Zuek hori igarritzen zenuten, jendia... Hori igartzen zen asko.